laborantza biologikoa pixka bat egan genezake behera tiratua izan da bere irizpideetan. Europaren araudiari, laborantza biologikoaren araudiari parekatu da eta hor, badira puntu batzu nahiko eztabaidatsuak eta orduan adibidez biokoherentz bezalako batek errantzuen gu ez dugu hortan sartu nahi, biologikoa bai, baina betiko araudi zorrotzagoekin, orduan adibidez biokoherentz sortu izan zen, agiri bat, eta edozein laborarik bere izena emaiten altzuen egitura hortan. Eta pixka bat ehatzeko ber zentzuen sartzen da biologikoa bai, baina urgunago joan ez, dakigularik biologikoan gaur egun badirela ere, ez dakit kontra erran erraiten alda, baina badira puntu batzu nahiko eztabaidagarriak, eta ehatzeko hortik ateratzen da, eta orduan agroekologiaren mundu hortan sartzea erabakitzen du, orduan hor gauzak irekia dira agroekologia definizioa bera, komplikatua da, erran dezakegu bioindustriak ere bere ganatzen duela, eta laborantza konbentzionalak berdin ikusia berrikitan zera frantses laborantza ministroak agroekologia erabiltzen du beldurri gabe bere diskurtsuetan. Gauza initz biltzen baititu agroekologia, laborantza ekologiari lotua, zer ezartzen den horren gibelean. Hori da, ordean bakotsak bere saltsa ezartzen aldu, baina guk gure saltsa emaiten diogu. Entxeatzen gira gutienez. Oinarria da konsumoa. Entxeatzen zaila da, badituko eztabaida aski komplikatuak, ze inetaraino gure ekoizpena bertan saldu bertakoentzat. Mugak ezartzen ditugu, badakit idokin ere alako gogoetak eginak dituztela. Etxaldea gerozta handiago, gerozta urrunago joanen da mozkina nunbaiten. Alainan guk hori ez dugu nahi hor sartzen gira beste merkatu mota batean, konkurentziarekin, orduan hori denetan ezaguna da, hemen etxalde txipiak dira, baina hala ere haundituz doaz zonbaitzu eta bortxaz beharko dute gehiago ekoitzi, gehiago saldu eta hor sartzen dira. Eta alainan, ez dugu antzi behar ere, banaketa sistema hori, supermerkatu eta hori olakoen gana, bortxaz joan barko direla. Beraz hor beste gerla bat, prezioen gerla, nork finkatzen duen, eta alainan hor sartzen gira betiko zorrumiloan. Hor ere betiko eztabaida, zer da etxalde tipia, guk ez dugu oraindik trenkatua, badakit idokikoek badutela, idoki erraituntz eta lana egin baitute, horiek mugatzen dute, ez badut zozokerik raiten, 3 langilera. Bon, guk ez dugu trenkatu, badira kasu batzu, Nafarroan badira dibidez ere, 4-5 langile bainan dena biologikoan edoan ekologikoa deitzen dute. Ez dugu trenkatua nun mugatzen da, ikusi behar da, ekoizpenara norat joaiten den, dena bertan konsumitua balin bada zergatik ez, baina erran bezala ez da trenkatua, hor nire iritzia maiten dut, baina 2-3 langile seur dena da, gerozta langile gehiago, gerozta ekoizpen gehiago, eta hor sartzen gira pundu batean, nun hor senditzen da etxaldea gero kasik esportaraziorako izanen dela, baituzula egia 10-15 langile, baina izaiten aldira kasuak, ene ustez eskualarian guti, eremuarena ere, zer da eremu tipi bat, Nafarroan badira ekologikoan, baina izugarriko eremuekin, izugarri egiten dudarik da 200-300 hektara, baina dena ekologikoan. Hor ere, ikusi behar dira irizpideak ekologikoki, lan baldintzetan, eta lainan langile gehiago eta sozialki arrisku gehiago erran dezagun langileen eskubideak urratuak izan daitezen, orduan kasu egin behar da hor ere sozial mailan, eta sozial mailan erraiten dugularik, guk ere hainitzetan interesgarrezen ez da bai da hori, eta erraiten dugu kasu egin behar da zonbat langile, eta baina norberak jadanik zonbat horren egiten dituen, zonbat aliz entzuten da laborari bat erraiten egiten ditut 10-12 horren egunean. Hori ere nahi dugu erran, zergatik ez entxeatu arra ikusterat, gutio, ahalaz, eta ondoan bizi gehiago. Hori ere, eta ez da hori interesgarria zen, erraitea ez da
gora ipatu behar, bai, 10-12 horren iten ditut egunean. Nafarroako nekazari batzu, ber ingurumenean bizi dira, eta ondoan, aski ondoan, eta erabaki dute, bilkurak iten dituzte, eta beren ekoizpena bestek saltzea, hola oporren hartzeko, eta holako sistemak plantan ezartzeko gogoetak gune bat da, EH-ko. Eta orduan, hori da, hortan da, pixka bat, agroekologia guk ikusten dugun zentzuan, hori da.